Garbiña Alkiza, Zigor Etxeburua. Ziklo historiko berri bat dago abian. Martxan dago ziklo historiko berri bat. Eta ziklo historiko berri honetan balore berriak eta balore berrituak behar ditugu. Guk hasiera ematen ari gera ziklo aldaketari. Batzuk esan digutela, gu bozkak musutruk ematen ditugula, eta hori nolabait ere akatxe izango zela. Ni gauza bat esan nahi dizuet, zenbat gauza egin dira musutruk herri honetan, eta eskerrak. Herri hau biziri baldin badago, da, belaunaldiz belaunaldi, milaka emakume eta gizon egon direla herri honetan, gauzak musutruk egiten herri honen alde. Guk konpromiso batzu jarri ditugu mai gainean, eta berriz ere konpromiso horiek jarriko ditugu gaur mai gainean. Guk ez ditugu trifatxitoaren botoak onartuko inongo alkatetzarik lortzeko. Esan genuna da, orain dala 8 hilabete, gutxi gora bera, akordio historiko bat egin genuen hiru herrialdetako parlamentuan. Printzipio eta oinarrien inguruan, estatus soberano bat aldarrikatu genuen. Eta 8 hilabetetako epea eman genion gure buruari testo bat egiteko estatus de soberania bat mai gainean jartzeko. Ez dakigu zer egin nahi duten beste batzuk, ez dakigu atzeratu, ero kajoian sartu, gu gauza bat esan genien beste gunean, eta ez da kanpainan egiten dugun iragarpen bat. Guk esan genuen ekainaren 15erako testo artikulatu hori mai gainean jarriko dugula. Gelditzen den denbora honetan, animatu jendea, jendea konbentzitu, jendeari proposamenak eman, esplikatu, azaldu, ibilbidea zein den, norekin egin nahi dugun, nola egin nahi dugun, eta irabaztera datorren igandean, eta hortik aurrera ze, lana eta lana.